Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon denoi eta ongi etorri Sudurgorrira. Eta hemen beti bezala gurekin daukagu Fernando Amustegi. Arratsaldeon eta Oskar Estanga. Arratsaldeon denoi. Arratsaldeon. Eta gaur gure gonbidatu berezia Ane Ablanedo da. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan, ondo? Ongi, bai. Gurekin prest egoteko eta ber... Beldurrik izan arote dut. Ba, ez bestatzen ez da. Ondo pasatzeko. Ondo pasatuko dugu eta, bueno, saiatuko gara bentsat, ez? Asmoa behintzat hori da. Ez ezagunak beti ematen du beldur pixkat. Baina, bueno, zu lasai egon, gu danok ez dugu jaten, orain arte bentsat ez. Bai, hau dena airea da. Gonbidaturik ez. Gonbidaturik ez. Eta, bueno, guazen aber Amaiak ze gai ekarri digun, gaur, ikustera. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok, prest zaudete gaurko saiorako? Gai pila ekarri dizkizuet gaurkoan ere. Kongoko albiste batekin hasiko gara, eta ondoren Frantziara egingo dugu salto. Estatuari dagokionez, Malagako albiste bat izango dugu hizpide gaur. Euskal Herrira salto eginez berriz, Bilboko bitxikeria baten berri emango dizuet. Eta Nafarroko gertaerei dagokionez, Sofia robot humanoideaz, Sanferminetako entzierroen aurkako sabotaiez eta plastikozko poltsen debekuaz hitz egingo dugu. Kulturari dagokionez, kantugintza improvisatua izango dugu hizpide. Eta kirolean berriz, Rafa Nadal. Amaitzeko, bitxikerien asteko irudiaren tartea izango ditugu. Gero errepikatuko ditu, ez? Bai, ez da, hain gauza asko esan duen. Sofia robotak Sanferminak egingo ditu, Hori, saboteatuko dana ditu. batera, ez? Bueno, Sanferminak robotak, nazte porraztea, ez da? dena, bueno, mundua ere horrela dago, eta gu jarriko dugu gauz bakoitzak. Gu mantxo-mantxo. Jarriko dugu orden pixka bat, gai guztietan. Saiatuko gara bentsat. Lasai mundua, hemen gaude, prest gaude. Hemen daude. Hemen gaude, eta postutzen naiz. Eta kantuak bai improvisatuko dugu. Bueno, batzutan kantea edo, bueno, ikusiko da. Kantatu ere egin barrote dugu. Kantatu behar dugu baita? Bueno, nahi badugu, animatzen bagara, igual, Ateratzen bada, orain ez da gertatu, baina ateratzen bada ez dut. Hemen askatasuna dago, eta bueno, bertso bat animatzen bada Oskar botatzen, ba... Bertsolariak denak gara, hori aldarrikatu. Baina, bueno, orain guazen Anekin, ze gauza asko dauka kontatzeko guri. Aber, ba. Eta, aber... Bueno, zuk nahi duzuna kontau, baina gutxiko bera, azteko, pixka bat jokatzeko, Euskara eta literatura irakaslea zara, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, eta Baionako fakultatean ere bai. Beti argi izan duzu irakaslea izatea? Ez, bat ere. Horrek jamuz. Ez, Euskal Filologia ikasi nuen bere garaian, gero aterabide bezala noski horrelako lizentziak izaten dute irakaskuntza, baina hasieran pentsatu nuen bagian ez zela nire tokia. Gero bigarren hezkuntzako irakasle bilakatu nintzen, hasieran ez zitzaidan sobera gustatzen, da gero iruditzen zait berra dizkidutu nintzela pixkat lanbidearekin. Eta esango nuke orain gustoz egiten duan lana dela, eta zinez irakaslea naizela, baina ez da aldez aurretik erabakita nuen zerbait. Osea, gertatu den gauza bat izan da gehiago. Bai, eta askotan bakizu zoriontasuna dela, ez hainbeste desiratzea ez duzun zerbait, baizik eta duzun hori, maitatzea, ez? Osea, orain bentsat posik, ez? Haude irakasle, oporra bentsat bai asko, eta horrela mereziak, bai? Mila esker zintzotasunagatik dena ez, galdera garrantzitsua litzateke irakasleetan daudenetatik zenbatek bere garaien pentsatzen zuten irakasle izango zirenik, eta nola eta bizitzaren bideak ez, eta zorioneko hala ere ez, hor ere moldatu ahal izatea edo topatu ahal izatea ez, hor lekuak. Nire ustez hori da benetan, bizitzan ongi egotearen gakoetako bat, eta hori esperientziaz dio, da hain zuzen ere duzun hori maitatzen ikastea. Beti ez da posible, eta batzutan inbar izaten dira usturak eta bar, baina nire kasuan orain zinez ez nuke agian irudikatuko nire bizitza beste lanbide batean, hori ere egia da. Bentsat denbora ematen dizu gainera idazteko, ez? Horrela bai? Bai, idazteko, da hainbat gauza egiteko. Hainbat gauza egiteko. Eta orain badakit sekretua. Zuzara, Baiona eta Iruña senidetuak egotearen arrazoia? Bai, uste duzu. Baina, zinez, seguru, izanen naizela momentu honetan, Iruña bidaia
Iruña Baiona bidaia gehien egiten duen pertsona. Hori seguru esan dizu. Blablakar daukazu monopolizatu, Bai. Eta bueno, eta pixka bat aldatuta, psikoterapian eta neurosiaren prebentzioan aditua zara, zergatik bi arlo horiek? Gehiago da neurosiaren prebentzioarena, egia esan bere momentuan, prozesu pertsonal batengatik eta formatu nintzen Espainiako Reitxiar eskolan, formatu nintzen berez aurren psikoterapeuta izateko. Behin ere naiz izan, psikoterapeuta aurrena, baina bai hor murgilduta nolabait bilatu dudala bide bat, interesgarria dena eta beharrezkoa era bat, eta pixka bat, nola gure neurosia, orokorra dena, gure gizartearena eta argi dago, heldu bezala ez du asmatu, bizitzan kokatzen eta baina pixkat hori dena nola prebenitu, alegia ez da sendatu behar den gauza bat, baizik eta jakin behar dugu nola aurrak zaindu modu batean ez dezaten garatu nolabait esan neurosi bat, eta pixkat horretan edo hortik abiatuta ikastaroak ematen ditut, horri buruz, gurasoei, zitzailei, bai. Gizarte neurotikoan bizi gara? Bai. Gutxienez neurotikoan. Neurotikoan. Gutxienez. Alegia, hau egiten dugu gure psikoterapia partikular bezala. Gaien inguruan, eta ateratzen dugu, esakigu zentzuen. Eta pentsa, aditu batekin, mesedez, emaigo duz gure paiaia, gure neurosia, dagoen emaia. Bere alde erranen dut, berriki gure herrian izan dela, eta jendea arraskonten, Eta arrasano galitu dela, bere neurosia. Zelan definituko zenuke neurosia, neurotikoa izatea, zelan definituko? Claro, jende asko esango du zer da, ez? Nik esango du zer, dakituzun. Zelan definituko zenuke, igual, jende guztiak ulertzeko bezala, gaur egun? Ematen aldira definizio kliniko hauak eta baina azkenan denok dakigu esaten dugunean, ze neurotiko nagoen gaur, edo hori ze neurotikoa den, nolabait, intuitzen dugu zertaz ari garen, ez? Nolabait, da pertsona bat ez dena ongi moldatzen, hau da, garen hori edo garen horretatik funtzionatu beharrean, benetan garen horretatik funtzionatu beharrean, saiatzen garenean itxurakeritik, eta itxurakeria horretan izaten aldea beldurrengatik edo gutaz eraiki dugun irudiagatik eta beste parametro batzuen arabera jokatzen dugunean nolabait, ez? Alegia, zergatik ez gara aixe edo eroso sentitzen, ez esaten, adibidez. Asertibitatea, ez? Zaila da. Edo zergatik ez diogu gustoko dugun norbaiti, zergatik ez diogu zuzenean esaten, edo... Badira gauza batzuk oso interiorizatuak ditugunak, oso barneratuak, oso hau, iruditzen zaigu hori dela funtzionatzeko modu normala, baina ez du normala bada, ohikoa delako, baina zu horrek osasunarekin zer ikusirik ez da. Haurtzaroan aurrak arelarik horrelakoak izaten gara, askoz ere zuzenagoak, askoz ere bizitzarekin konektatuagoak, baina aurrek zer egiten dute, ikasten dute, gure gizartean egokitzen ikasten dute, eta gure gizartea berez disfuntzionala den, beraiek ere, joaten dira galtzen, daukaten inpronta hori, daukaten zuzentasun hori. Bai, pena da, lan asko daukazu, ezta? Bueno, daukagu, baina, bera irakasle bezala nahi dute zan. Oso guztoko zaituzte dela. Eta guztura gelditu zara. Ez, nire negosia lantzen. Ez. Baina badago beste gauza, bakizu? Badago beste gauza, eta da batzutan patroiak ere baditugula. Alegia, agian zuri zaizu gostatzen hori esatea demagun, bai? Edo ez esatea, baina batzutan kondenatuta bezala gaude, patroi baten arabera jokatzera. Batzuk beti ez esaten dute. Edo batzuk beti gustoko zaitut esaten. Bakizu, orain, osasunari izateke pixkat jakitea funtzionatzen? Momentuan hori da, eta... Beti patroiaren menpea, ez, bueno, lan reformaren beste batera. Eta, bueno, eta hainbeste ikastaro, ematen dituzu egun, ikasin, bai, aholkulari lan asko daukazu, eta gutxiko bera, zer da zehazki ikastaro hauetan irakasten duzuna? Niri etzai gustatzen irakastea. Ze hitz erabiliko zenuke? Irakastea bagizu zertan da, behartzean horbait ikastera, ez da? Hori da gure era artizki horrek duen. Bai, hitzaia irakaslea, ez? Eta badakit esperientziaz, eta seguro zuek ere badakizuela, ez dela posible, inor behartzea zerbait ikastera, ez da posible. Esaminak aprobatzera bai, hori da posible aprobatzea, ez jakin gabe, dena dakigun bezala. Ez, hori importantea da, hori da batzutan horrekin hasten ditut ikastaroak, ez? Alegia, ez dugula hasteko nik ezin dudala ezer irakatsi, nik kontatzen aldut niri balio dian zerbait, kontatzen aldut nire egia, eta norbaiti interesgarria egiten bazaio, eta bere bizipen batekin oihartzun egiten baldin badu, orduan barneratuko du, baina nik ez dut behartuko ikastera, ez, hori bat. Baina gainera, ez dut uste aurrekin egoteko edo gure buruarekin egoteko egin behar dugunik ezer ikasi, baizik eta desikasi.
kendu behar ditugu. Bai, Bai, noski ditugun automatiko asko, gehiago da, pixkat kendu gure korrazan dauden gauza asko, gehiago konektatzeko benetako gure esentziarekin, eta hortik jokatzen ikasteko, ez? Zaila izan behar da hori, ezta? Batzutan gurasoek eta eskatzen dituzte errezetak, nola egon aurrekin, eta bar, eta denok dakigu. Txakur edo txakur ar batek ez luke ikasi beharrik nola hazi bere kumea, ezta? Badaki senez, bere jakindurian dago. Gurean ere bai, kontua da, gure heziketa prozesua izan dela pixkat hori dena zapaltzea, edukazioa edo heziketaren izenean zapaldu egiten dugu gure intuizioa, gure sena, gure animaliatasuna, eta pixkat askotan da horrekin konektatzea. Orduan, nire jarduna pixkat hori da, askatasunean haztea da nire ustez errekuperatu beharko genukena, askatasuna delako printzipio ukaezin bat, inkuestionablea, nire zatentzat. Eta pixkat hortik nola egon aurrekin eta nola egon gure buruarekin, ezin dugulako aurrekin egon modu batean guk ez dakiguna gure buruarekin, ez eragiten behar duguna, baino gehiago. Hau da, heziketa direktibo batetik, alegia, hau egin behar da horrela, bestela, horrela ez, horrela ba, hori ez, eta esan, nola egin dezakenik aur hori zaintzeko, eta berak bere ez dakien hori garatzen joan dadila bere bizitza eraikitzen, ez? Bera delako bere bizitzaren egilea. Beraz, pixka da, jakitea ez interbenitzen gehiegi, eusten beti dugun eragiteko bulkada horri, eta pixkat hortik. Interesgarria, baina zaila. Desikasi beharra ditugu Kijote, eta zenbat gauza desikasteko. Gure disko gogorrean daukagunak, ezta? Eta, blog bat ere badaukazu, ezta? Zertaz doa? Blog hori, begira. Zer den, aurten ibili naiz ero moduan lan pila batekin, Aratona, Baiona, Iruña, disiplina pila batean, eta sortu nuen, jende askok egiten zialako kontaktua, eta ez nekien nola kontaktatu zurekin, alako eman dit telefonoa, eta pentsatu nuen, hainbeste gauza dago interneten niri buruz eta bar, hori dena sartu baguz toki batean, egon dadila nik kontrolatutako toki batean. Eta egin nuen, webgunea enkargatu nuen, egin ziaten, eta ez dut izan, urte guztian, webgunearen helburua zen hori egiteko denborarik, ez dut izan. Berez, helburua da pixkat, nire elkarrizketak, nire idatziak, nire hori dena hor sartzea. Batzea. 3 ataletan, literaturaren atala, aurrak edo heziketa edo eskola alternatiboen mundua, eta gero politikarena. Pixkat nire 3 ardatz horiek hor kokatzea. Osak, izango ziren, politika, esan duzu, eta? Eta heziketa. Heziketa. Eta idazle plan xume hori. Eta horre pintzen duzu, idazle amaterra zarela. Horrela zure burua daukazu? Ez dut inondik ere nire burua idazletzat. Idazten dut, artikulak idazten ditut, literatura ere bai, batzutan iretzat, beste batzutan erakusten dut, beste batzutan ausartzen naiz erakustera, beste batzutan enkarguz egiten ditut gauzak. Zertaz idazten duzu, gehienetan, normalean? Bai, artikulu gile bezala nola bai, edo heziketaz edo pixkat euskal politikaz eta bar, baina beti ere ardatz bezala askatasuna jarrita, ze iruditzen zait hori dela nire ibilbidearen ardatza, horretan bat egiten dute, disiplina guztiek, eta gero literaturan, gehiago da literatura pixkat intimista edo pixkat erotikoa, bikote harremanak. Erotikoa bai, ekontzun duzu? Ni hemen egin zen bueltaka eta hori, amaterritza, ez dakit nondik heldu den, zehazki, baina euskarazko itzulpena izango zen maitasunezko idazlea, amater. Zelako polita. Maitasunaren gatik egiten dut, ez? Amater. Zer polita, nintzen hartu hau. Bai, horrek asko duintzen du, duindu ez, baina kokatzen du oso terno interesgarria. Ama, polita, sorgina, sortzailea, idatzi duzun lanik... Bai. Horregatik kontratatuko. Ez bakarrik gure... Ez que hain gustora ginen zuri haitzen da, zerbetera erramarko dugu. Inspiratu. Hori da. Holako kimika sortzen dira, eta zer oza polita sortzen dira. Intuizioa, nik ganetik, nila nago, zure abizenetik, eta gaztelania erabiltzen zelan dugu, hablan edo zer? Hablan edo zer. Bai, hablan, ere familian pila bat ditzaiten. Bai, ez dakit hortik datorki guna bizena. Ez ez, gugatik egin. Gugatik egin dugu bintzen, baina orain ja desikasiak. Eta desikasiak adoia. Zelako erreza. Askatasuna, ez, da zure... Azta tontateria, Ez, batere. Ez zaila den. Arras. Eta konfidantza, ez?
bueno, gauza askotan, ez? Bai. Eta ezagutzen ez ditugun barne ekarpen askorekin eta. Nik uste heziketak duen helburu nagusi baina ezkutukoena, nolabait, behin ere aitortzen ez dena eta inongo kurrikulumetan agertzen ez dena, baina benetan hori du helburu guk ezagutzen dugun heziketak eta benetan arrakastaz betetzen duen lana da gizakia askatasunean bizitzeko ezgai bilakatzea. Zinez eta hori da gizateriaren drama. Baina egia da, gohartzen bazarete, haur batek ikasten duena da beti bera ez dela bere bizitzaren ardatza. Alegia erabakiak beste nonbait hartzen direla, beti kanpoan, eta berak egin behar duena beti dela bestearen gustua egin. Besteak esango diolako zer egin, noiz egin, nola, zergatik, ongi dagoen, gaizki dagoen. Eta hor dago deskonexio handi bat, eta hor sortzen da nolabait gure morroitzarako joera hori, beti behar dugulako kanpoko gidari bat. Ez da tontakeria. Hoi arrazongi prestatua dago, eta arrazongi... Hortzen bazarete, gure... Eskoletaz eta aritzen naizenean, edo nolako eziketa beharko genuken eta bar, nik irudikatzen dudana da, inoiz gure herria independente izango denean, nolako hezkuntza sistema beharko dugun ezarri hemen gure aurrentzat, ez da? Eta ohartzen bazarete, orain, berdin da, ze eskola motarara, inork ez duz kuestionatzen irakaslearen funtzioa adibidez. Izaten gara jatorragoak edo ez, esplizitoki autoritarioak edo ez, baina dena gara gidatzaileak. Bertzen, eta nik kuestionatzen dudana da, benetan zertan datzan heziketaren akatsa. Orain badira ez, berri hezitzaile figura hori ez, behatzailearena ez, beren bidean laguntzen dutena. Orain lehundu egiten da, lehundu ez, baina galdera da sekundutaraino den lehunketa kontzeptu ez ni naiz bide laguna. Bide laguna, lehenago zen bidearea, segi hortik eta orain ez bide laguna. Hortik. Baina sustraien zen non dago ez, benetako... Esango nuke bide lagun izena jartzen duenak, bere buruari izen hori jartzen dionak, baduela behintzat borondate bat hortan ez erortzeko. Baina badira irakasle batzuk, irakasle direnak, baitortzen dute irakasle direla, baina jatorrak. Eta horiek dira arriskutsuenak nolabait. Zergatik? Nik baldin badut irakasle edo ama, edo aita, edo dena delako bat, benetan esplizitoki autoritarioa dena, badakit, igartzen, badakit, nik horren kontra errebelatuko nazela, edo nire mekanismoak ekaratuko ditut horren kontra egiteko. Baina hori kamuflatzen baldin bada, amigo, orduan ez duzu ikusten. Hoi da frankismoa eta gaur egun bezala, ez? Jatina, ez baina ez da, hori ez da tontakeria, alegia bizi gara garai batean, non diktadurarik ez den existitzen, ez da toki guztetan demokrazia dago, toki guztetan askatasuna dago, baina ez da egia. Garai bateko koordenada berdina dira, baina kamuflatuak. Eta bukatzeko esaldi... bukatzeko... Monografiko. Kontuz irakasle jatorre. Bukatzeko esango dugu beti gure esaldi bat badaukazu bizitzako filosofia bezala hartuta, zerbait... Baina bat gustatzen zaizuna eta askotan... Bueno, lehen esan duzu baten bat, baina... Esan dut bat? Bai, bate, bueno, eman dite hori puntua, baina, bueno, ezakit... Banekartzen batzuk, eta pixkat esaten nuen, tokatzen den gaiaren arira edo bukaeran esan dudanaren aritik, botakot bat edo bestea, eta horren aztu zaizkit gehiena. Baina bat, budista horietakoren batek edo esaten duen zerbait ez, eta nik uste dut nahiko egia dela. Bazkenean, pixkat ere askatasunaren kontorrekin lotuta, ez dugula erantzunik bilatu behar inon, baizik eta erantzunak beti gugan daudela, ez? Eta hori da askatasunaren funtsa, legia, izaten alditugu bide lagunak, izaten aldirenak helduagoak edo gure adinekoak eta bar, eta bidea elkarrekin egin, baina zalantza dugunean edo galdera egiten diogunean gure buruari, erantzuna beti barnean dago da, konexio hori berrezarri behar dugula gugan, eta ez beti kanporantz. Maixuen bila eta bidea guk. Bidea barruan daukagula. Eta noski, etorkizuneko helduak izango diren aur horiek laguntzeko ere bai, errespetatu behar dugula, beraien erabakiak beti. Jakina, ze noski gu heldua gara, baina egin dugun mundua ikusita, zen olako zilegitasunez ari gara, esaten aurrei, ze bide egin behar duten barkatu. Emarko genuke humiltasunez, esan bo, ez dugu bateria asmatu. Justu esatziz, ez? Horrela ez egin. Alba duzeko konpondu zerbait,
bueno, orain guazen orduan, Amaiakin, a ber, Edo ez, mundu... gaur ez dugu bidari behar da. Baina lagunak dira hori da. Zer egingo genuke guk Amaia gabe? Amaia, a ber, bota munduan zer gertatu den, a ber. Munduko gertaera batekin hasiko gara. Izan ere, Kongon ez da giro. Ebolaren mehatxupean baitaude berriro ere. Bueno, Kongon ez da giro ebolagatik, nahi zagon Kongon, baina izango dituzte gaiak ez, Kongon ekeskatzeko, eta orain ebola... Alegia, Kongo, bueno, ez sartuko ez dakide alako, baina... Bai, bueno, hor nik ere ez dut ezagutzen ez, baina, bueno, ebola, bertze eritasun batzuk ere izaten dira. Ez da... Kapitalista. Ez da interesgarria, ez? Ebola sendatzea. Azken finean, nork sendatzen ditu halako eritasunak, zergatik, diru truke ez. Hori da. Eta... Hemen sartu zanean ebola, gogoratzen zarete, zelago garrantzia zeukan orduan ebolak, ez da? Bai. Baina ja, hemen ez dagoenean, zebola, luzea, handia egin zen, ez da? Baina, bueno, hemen ez danean gertatzen, ja? Bizitza batzuk gehiago balio dute. Hori da, ez da? Ematen du bentsat jende. Argi dago, ez? Beti ebola ez denean, bertze bat da, ez? Eta beti hola, ez? Azkenean multinazionalek agintzen dute, ez? Eta gero hori ez, fokoa jartzea gaixotasune prozesu zehatz batean, eta hori arazo sarta ez, izan daitekenean oso anitza ez. Eta zergatik fokoa beti doa ez, horrelako gaixotasun epidemikotan, non ziurraski erabaki batzu edo beldurra ez, eta bueno, osasun sistema ere, hezkuntza sistema aipatu dugu, baina osasun sistema aipatuko bagenu beste monografiko batzuk egin. Monografiko luzea izan. Zebola, luzea handia. Zenbat bideratzen duten komunikabideek, edo duzuen, edo bezakit nola esan. Eta Europari dagokionez, Frantziatik dator albistea. Gobernuak telefono mugikorrak erabiltzea debekatu baitu eskoletan. Ze iritzi duzue honen neurri honen inguruan? Beharrezkoa edo gehiegizkoa iruditzen zaizue? Niri oso ondo iristen zait. Ni larrituenago, momentuz ez zegoen bekatua. Bai, dirudienez ez jende guztia, gazte guztiak daude beti mugikorrekin. Imaginatzen dut, orain tabakoa debekatu zutenean ikusten da eskola kanpoetan daudela hor zigarroak arretzen irakasleak. Orain aterako dira irakasleak eta mugikorrekin kanpora. Ze debekatu dagoen bada irakasleentzako ere, suposatzen dut, ze esan bezala gu gara eredu bat azkenean, ez? Alegia, mobila ez dute inventatu ikasleek, ez dute beraiek asmatu. Orduan imaginatzen dut, denentzako, eta ondorioz, internet, alegia nahiko ez dutena da eskola barrutik kanpora egoki ez diren lekuetara alienatzea ikasle eta hortik izango da, ez? Edo zergatik ote da? Dena dela, nik hor, egia da aurrak gaudela eta edo nerabeak oso engantzatuta eta bar, baina ez bakarrik nerabeak, gu ere bai. Gu ere bai. Betikoa da ez, hau da, koherentzia falta hori, alegia, ez ibarritu gaurrak modu batean, eta guk, koherentzia da hori. Hori alde batetik eta bestetik, zergatik ez garen egokitzen garai berrietara, orain mobilak existitzen dira, internet existitzen da, zergatik ez dugu laguntzen urrengo belaunaldia hori kudeatzen, badaude. Ez genuke orain irudikatuko gure burua ordenagailurik gabe edo telefonorik gabe da. Ez dakit, pixkat hori ikusten dut betikoa, ez? Bai, bazkari askotan gertatzen da, ez? Gurasoak daude esaten seme-alabei mugikorra utzi eta gero gurasoak handauze, ez? Mugikorrekin, orduan, klaro, ez? Disoziazio hori beraientzat nahi duguna eta guretzat nahi duguna. Guretzat nahi baldin badugu. Guk egin behar dugu lehen. Guk egin behar dugu. Bai. Eta guk benetan onartu baldin badugu, horrekin bizi garela, eta ez garela hain gaizki bizi nola bait, zergatik beraiek. Ez. Hori da. Piska bitxia da hori. Bai, hipokresia. Ez dugulago onartzen, ez? Guk ere, ez? Eta bestela erakutsiko diegu. Ez dakite, hauek ez dakite. Ez dakite, gu bai, noski, gu bai. Erik ez dakite, eskolara. Erik ez jakinak dira eta gugana oso jakintxuak. Iritsiko dira, iristen direnean. Orain Malagara egingo dugu salto. Izan ere, bertako aireportuan, entzun ongi, 750.000 euro dirutan zituen maleta bat aurkitu dute. Maletaren jabea Istanbulera zioan, baina bidean atxilotua izan da. Horrek bileteak monopolikoak ero izango zirez. Nik ez da zertaz.
750.000 ez da inbertze ez? Ez dakit, ni bidai Benetakoak batean. izango ziren. Gaur ez dakit inbertze kari da, baina... Estambul gainera, Estambulen ez dakizu. Garestia da. Garestia Garestia da, Estambul. Bazpare, izango zen, Bilbotar, Bazpare. Bilbotarra izango Bazpare. zen. Ai, Horrenbeste diro. Eske, hegazkina garestia da. Hegazkinean ere, ni zer dakit. Goze pixka da limo duzu, zerbait erosi, egarri ez. Hombre, hegazkinean zerbait erostekotan beharko luke bai, Ba. hegazkinetako. Ni ez dakit, ez Ez dakit. dakit zer den nola harritzeko, ezta? Ez? Ze maletan zuelako eta ez karteran. Ez dakit. Eta txilotu zergatik. Horrenbeste diro, ez? Nondik? Dena da, enbidia, bekaizkeria, Ze gauza txarra den, Bai, enbidia oso Hoi da txarra da. munduko pozonik handiena, Hori, Estambul Bat. banekin zela paraisu, ez, eguzkia, eta ez dakit, baina paraisu fiskala, ez, zenik, Euskal Edogian da kebab, kalitatezko kebabak, ez, edo Euskalo, ze... Egia da horrelako berri hainbeste zalantza duzen digute, eskerrak gure barne jakintxua, ari dagoela, begia da, jarraitu behar dugu. Eta ez dira, eta agian propio jartzen dizkigute horrelako berriak gu... Zenbateraino maite duzu ez zuen burua? Berarekin ezkontzeko adina bai? Ba entzun, zeren Bilbon, 15 emakume euren buruarekin ezkondu dira. Norberak bere burua onartu behar duela aldarrikatzeko hain zuzen. Oso ondo. Ongi Zergatik baina, ez? bai, nik ez dut Carrie Bradshaw ikusten hasi zen hortarako, zelako gauzak bai, egiten. ez dut ikusten beharrik ez, ezkontzeko, ez? Ze Batzutan modernoa. Ez, baina hala ere, ni ez moderno. nago ezkonduta, baina behar bada ezkonduko naiz. Azken finean, ezkongabeok ez ditugu, ezkonduek dituzten Hori da, abantailak. eskubideak, eta- Eskubideak, bakarrik oporrei buruz ari naiz. 15 laneko egun, hori da. oporra. Baina zure 15 buruarekin egun ari zara oporretara. eskontzetaz edo zertaz? Ez, ni, bueno, Orokorrean. banketxearekin ezkonduta nago, baina... Hori Baino, okerra hori bada, komenientziazko hori eskontza okerra bat da, bada. hori Horrek ez du komenientzia. oporrik ematen. Batez ere bankuarentzako da komenientziazko aizu, baino lehengo hildo beretik zenbat eta zenbat gaude, esango dut gaude, gure buruarekin dibortziatuta, askotan, Ba, benetan... Garesti aterako da, Ez dugu entzuten, baina ez dugu entzuten, baina gero hori gero ezin gara joan zuzureratan nirera, bete pixu berean bizi behar dugu, baina norbere buruarekin zenbat eta zenbat. Maitasun gorrotoa, Dibortziatuak orduan, eta hori, ez zaitute aguantatzen, ez zaitute entzuten, ez dut gustoko esaten didazuna, baina nola bihotzetik edaten, simple bat zara, eta alako ez da zenbat ez da. benetan garena eta izan nahiko genukenaren artean sekulako zera dago, ez? Eta ez dugu gure buruan hartzen, gure indarguneekin, gure ahuleziekin. Ezin izkonduak. Eta gero bestaldere bai, batzutan kontra egiteko alegia, eskontza instituzioari kontra egiteko nola bai, batzutan, hola, eta instituzio horri bezala, beste batzuei ere bai, egiten diegu kontra, hori onartuz nola bai, ez? Kontra egiten badiozu, paso hortaz, Claro, ez? paso, Baina ez eskontzen bai. zara zure buruarekin, baina... Kontradikzioa, bizke bat, ezta? Bai. Badakizu zer, nik nire buruari eskatu behar diot ateratzeko. Aber nahi dudan rollo. Ematen du, euskadala aukerak. Aukerak beti hor daude, Bueno, beti. A ber. Ez Kontatuko diguzu. Kontatuko baduzu. Ea zer gertatzen dan, kontatuko diguzu. Kontatuko dizuen nola bere... Nafarroako gertaerei helduko diet oraingoan. Sofia robot humanoidea munduko robotik aurreratuena Iruñan ikusteko aukera izan baita. Pertsona asko baino espresio handiagoa dauka, Horrek, bai, nik ikusi dut eta izugarrizko espresibitatea dauka. Bai, Bai, pertsona asko baino gehiago. Segundatze pertsonekin ateratuta. Hombre, zu baino gehiago ez, Eta Sofia ongi moldatuko ginen orduan. Ziurazki baietz. Bueno, ja zure buruari ez daukazu, rolloa eskatu beharrik, ja. Ari gara harreman serio batean gaude, ja. Eta... Dibortziatu lehen, eta gero, hor daukazu Sofia. Sofia ikusi zenuen orduan? Bai, eta dauka, bueno, a ber, peluka gabe eta hile gabe, baina espresibitatea eta, osea, que bastante, a ber, oraindik asko faltatzen da, baina... Eta zer txarla bate bat zuen, o zerbait, edo zer... Ba, bueno, txarla pixka bat azaltzeko, ez, robotari buruz, zelako gauzak egiten zuen, ze esaldi erantzuten zuen. Berak aurkezten zuen bere burua, edo? Bera burua ez, osea, bera... Bere managerra, Claro. argazkia ikusunen barnekoa ikusten zitzaion, ez?
Bai, bai. Horritu nintzen, nola da film hori? Zein? Ez que dago... Burmuina jaten duena. Ah, bai. Hori zein da hori filma? Ai. Burua mozten dio eta hortxe jaten dio. Ah, bai. Bai, badaki zein dan, bai. Baina ez naiz gogoratzen orain izen buruarekin. Ba, nahi gozeak kendu zaite. Hoi arrasun hamen da. Burmuina? Barnetik, bai. Horrek ba menditu, bueno, segunda ze burmuin ere, pentsamentuen arabera, imaginatzen izango duela zapore bat edo beste, baina, bueno, Sofiarena... Ba, zure buruarekin roiatzen bazara, probatzen gozu. Izena zer eginiko zuten, supervivientes irabazi zuenagatik, Iruñakoagatik? Zorionez, Sofia, Iruñakoa da, bera, orduan. Nik oso dieta zorrotza daramate telebistan Telebistarekin. eta orduan... Eta amengoak zeintzut dire, bai, ez? Azukrak eta kentzen ari naiz. Eta nola hautatzen dituzte roboten izenak? Horregatik galdetu dut. Inteligentzia mailan neurtzen dute. Ez da, Eta zertarako robot bat egin? Zenbat lan eta Zenbat zenbat diru lan? berritu izanen dute hortarako, ez? zenbat lan eta Benetan galdetzen dut? zer nahiko dute berez, ez? Ja, zer Zer ikertu izango da nahiko dute helburua, hori? ez? Esaten dute, jaketa gizakiak robotizatzea gero eta zailagoa den dauden pedagogia berri hauekin, ea sortzen ditugun ondoriozkoa, ze oso hain gogor datoz pedagogia berria, ala balitz, robota robok eta pertsona Benetan iraguntza egiten dugun. San Ferminetako entzierroaren aurkako sabotaiak egin dituzte Iruñan. Ez zinen bazu ibiliko Arantza? Ba, ni ez... Nik adibidez, nik uste dut... Hombre, gustatuko litzaidakena, jake Sofia esan dugun robota dagoela, zezenak igual robotak zelan egongo ziren, izango baziren robotak. Bueno, mugitzen dira horietatik. Badaude, ez? Ez robotak rodeo, badaude. Arazo gutxiago egon bezen. Oie ez dago sabotaiarik. Salita, listo, ez? Bueno, da, harrigarria da, zenik, tarteka, nire dieta berriekin eta mantentzen zaitzen ez, baina gaur irakurri dut berri bat alako medio berezi batean honen inguruan, ez? Eta zen da, pasada bat nola jartzen zuten, ez? Nahi dituzte San Fermin jaiak deusestatu, nahi dituzte gure nortasun, ez dakit, trakatri, alegia zer da, sabotaia, zer da, gaia da, Bai, gaia oso... Baina nola... Nik lagun batzuk daukat oso, veganismoa orain modan dago, nik ez dakit, baina gero eta jende gehiago dago, ez? Veganoa eta animalistak eta aurkan, eta bueno, ezin duzu esan ez ebez, Osea, kontu zebili behar dabe bai. Baina alegia zer da moda eta zer da ezagutza progresiboa, edo zer da ez, eta orain horretzen dut, nahi dituzte Iruñako festak izorratu, edo deusestatu, alegia. Alako, ez, logika robotiko honetan esan ez, zezenak igual festa, zezenak ez baldin badago, ez dago beste ezer. Alegia, zer argudio erabiltzen zer da festa, zer da, eta zertan oinarrituta daude oraindik ez nahi hori Iruña. San Fermina munduko ezagunenak zezena ditugulako, hori kentzen bada nor maitatuko gaitugu. Ez da inor etorriko bere mozkortzera erotu arte, gero moda da edo ezagutza progresiboa... Noizbait, ailegatuko da Iruñara eztabaida hau, Ba bai. Ziur eski. Eta orduan igual altxafera bezala, Pum! Iruñara espaldi dago eztabaida iritsia, Bai, gauza askokin. Ondorioak... Gauza askokin gainera, bai. George Clooneyren kafe kapsula gogoko dituzue? Adi, zeren Nafarroako erkidegoak plastikozko poltsak eta kafe kapsulak debekatuko ditu 2020-erako. Bakarrik onartuko du George Clooney. Besteak? Nik dut etxean olako makina horietako bat. Badakit kontraesana dela eta onartzen dut, ni kontraesankorra naiz. Baina baut lagun bat beti kafe bat egiten duan guztietan, gauza behar esati, baina bakizu zaiten ari zaren. Zenbat kutsatzen den duen horrek eta bar, eta ulertzen dut. Bai. 2020 arte daukazu, hartzeko. Penagarria da zelan dauden itxasoak eta arrainak eta plastikoz beteta. Nik ez dut, baina onartu behar dut, kafe goxoak atratzen direla, Bai, kafetegian hartzen direna bezala. Nik onartu behar dut oso niki polita daukazula, lastima, esplotaz indian, josi dutela. Hau ez.
Bai. Ez, egia da. Kontraesankorra da. Kontraesankorra da, ez da. Bai, 2008, nahiko fit, ze normalki olako neurriak hartzen direnean. Arinago, Ez dute beti. Egin beharko lukete. 2057 eta gero jaz gara horitzen, ez? Esan dutenik ere. Ez, astu zitzaigun bidea. 2008 Zezenetara joan nintzen, astu zitzaidan. bihar da. Gero dena dela ikusiko, ze pentsatzut enpresariak ere ingautera gero sekulako indarra, ez? Ez Hori da. gertatu eta Claro, horregongo dira... Enpresa bai, eta gero hori horrelakoetan dagoen pixu hori, ez, dendariak edo boltsa eramatea dendara, ai, bai. zer lana, mesedez, baina, nola, eman boltsa bat, mesedez, ekarri nik oroitu, eske oso liatu erabil. Batzuk hasi dira, esaten ez dutela ematen ja boltsarik, ezta? Nik niri gertatu zaitzat batzuk eta ni, uste naiz. Bada, erronka. Eta gero eta gehiago nik ikusten dute, Baionako supermerkatuetan adibidez, paperezko poltsak dituzte. Hori da, begira. Eta gero paneleko askotan eramaten dituzte, ohiko, gauza bezala, edo botilak ere, bueno, hori bada, Garai batean bezala. Garai batean. Kaskoarekin, ez? Hori da, soluzioa aurkitu alda. Atzera goaz, Arando? Hane. Joan behar. Bai, hanek esan duen bezala, hori, atzera, bai. Eta kultura albiste baten tartea da orain. Izan ere, Maialen Lujanbiok eta Latifa Larousia Marokoarrak, Euskal Herriko eta Marokoko kantu improvisatuak baturik emanaldia eskaini dute Iruñean. Badakizue nortzen gai jartzailea? Sofia Robola? Jarren mixa egitea. Sartu diote programa bat. Sartu diotean. Interesgarria, ez, naztea, Euskara... Aberazgarri, ez? Gustatuko litzaidak ikustea baina, Eta, Euskaldun ondako ere bai, ja urte hauniz badire, ez? Bertze herrialdeekin eta lanean ari direla, ez? Baina honitzetan Euskaldunok uste dugu gu garela bertsolaritza gu bakarrik, ez? Bai, ematen du bakarrik guk egiten dugula. Ez dakit zer eta gu bakarrik, ez? Eta honitzetan pixket erekitzea, ez? Ongi heldu, aspaldia dire, ez? Herrialdea honitzekin lanean eta ikusi izan dira, ez? Bertze adibide bat, ez? Urrengo txapelketan Maialenek aterako doinu berri bat, ez? Hamzan dela, la belandela, dela. Ojo, hori ba. Eta irrintzia zelan izango zen. Eta seguro... Errepikapen, lalai egin beharrean, lalai. Eta seguro, Retiro leza ematen du pixka bat. Seguro baina doktore izan duela. Hombre, txaka. Zu animatzen zara? Ni oraingoz, Ari nik uste duzu ideia badu dela, eta hori saioa ikusiko no, hortatu zait, lalai, egin berren. La foto egitea zailago da, ez? Zailago. Bakarriak, bertso, ez da inbeste entzutenean, ez egiten duen. Dituko genioke doinuari pavo errealarena. Kirolari dagokionez, Rafa Nadal dugu protagonista. 11. aldiz irabazi baitu Roland Garros. Hau ere ez da izango Sofia, ez? Sofiaren kontra. Robotan, Sofia erdian, Iguetik nahi izaten dut galdezala, baina. Zeingo diogu. Nik debekatuko nuke. Hau da monopolio bat, ez? Bai, ez da. Beti irabazi, ez da? Bai, lehenkoan gainera irakurri nuen zenbat diru irabazi duen saritan, eta, Asko? Lotxamangarria. Futbolari bate, handi bate, behar bada, baina ikeragarri, Normala da irabazi nahi izateko 11, gustora... Bat eta bat 11. Bat 11 milioi, 11 arrazoi irabazteko. Gero horrelakotan ere pasatzen da, ez? Lurralde batetako kirolari batek irabazten duenean zerbait, tenisa da, kirola da tenisa eta beste dena ez da existitzen. Gero poloan irabazten badu, poloa da munduko kirolik honetako bestenak errektu balio, ez? Eta alegia, zenbat aldiz den bera edo zenbat aldiz den irudire. 11. aldiz. Eta zenbat aldiz... Gutako batek irabazi du mundu mailan garrantzitsuena. Zenbat aldiz diskurso hau, ez? Eta futbolarekin... Futbolarekin batez ere. Eta motoak direnean motoak, eta beste dira... Bakarrik existitzen dira 3-4 kirola, ez? Beste danak? Bakarrik existitzen dira guk irabazte ditugun kirola. Ez, hori ez da horrela, ez? Pelota bezala edo bertsolaritza. Bertsolaritza bai dela kirol bat. Eta alegia, zenbat dira berriak edo zenbat dira horri ematen digun garrantzia. Tenisa,
Espainolek nazionalismo handia egiten dute, kirolaren bitartez, ez? Eta nazionalizatzen dituzte Hori da. etorkinak, ez? Ero, bueno, horiek ez dira etorkinak, ez? Bueno, Joakinak, ez? Joakin, erosa bezala. Lagun Sudurgorriok bitxikerien tartea da orain. Eta albiste batekin natorkizue. Espainiarren 74ak onartzen du 5 eta 15 minutu arteko atzerapenarekin iristen direla beti. Albiste hau dela eta lanera berandu iristeko jendeak eman ohi dituen arrazoiak bilatzen ibili naiz sarean eta hauek egin zaizkit deigarrienak. Entzun ongi, Nire pisukidearen oinetakoa jantzi ditu nahi gabe eta etxera itzuli behar izan dut aldatzera. Beste bat, atzo emaztean nirekin haserretu zen eta autoko giltzak izozkailuan sartu zizkidan. Gaur desizoztu arte itxaron behar izan dut. Eta azkenik beste hau. Igia mozten ari nintzen etxean, baina makina bateriari gabe geratu zait, eta igia apaindegia ireki arte itxaron behar izan dut igia konpontzeko. Zer diozue, inoiz erabili duzue horrelako edo antzeko aitzakiarik? Hori espainolek egiten dute, Claro. espainolen estatistika bat da. Bai. Ni Ni hor sosa naiz. ni normalki ordu baino lehen naten naiz lanera. Ordu bat baino? Ordua baino lehen. Egia, Bai. hemen hori, puntualitatearen arabera ezagutuko genuke pertsona Bai, ezta? asko. Ni benetan, Orduan, ja, nire buruarekin ari naiz, baina ongi nagoenez, besteak ezagutekotan, zuk ze orduan zu lehenago. Ni beti- Ni saiatzen naiz 5 minutu harinago bentsat. eta- Aurretik. Bai. Esan Ze dudanean- denbora oso garrantzitsua da, beste pertsonaren denbora oso garrantzitsua da. Eta iristen zait, errespetu falta handia puntualitatearen anigi. Ezakit, zuek zelan Ez, egiten duzu. esan dudanean espainolena, azteko, estadistikak beti beratzen ditugu, edo Espainia eta bla, eta ez gara hartzen batzutan, niri Espainia bostez, nola funtzionatzen dugun euskaldunok, eta horregatik esan dut, baina kulturala ere izango dela, esango nuke, ez dakit, noski egongo dela gure artean inpuntualik, Hori bai, nik laguna badaukat baina batzuk. zena, kulturalki pixkat ere gu, ez dakit, iruditzen zait, serioago edo garela espainolak baino zentzu batzutan, eta igual horretan, ez, lanarekiko, eta ez dakit. Gure esparru inkesta bat egitekotan, ni ere naiz 5 minutu lehenago zintzoki iristen den, Bai, ez? obsesiboki iristen den horietakoa, han esango nuke zu ere Bai, hortxe zu ere bai. zerbait. Lehenago eta Orduan, lautik lau, Lautik lau. euskaldun, gure esparruan oso zabala, baina lautik lau, zintzo. Orduan, Nik gure- lagun batakat 30 minutu beti beranduago etortzen dena, Eta Ondarrokoa. orduan esan behar diozu ondarrotarra. Hori ez da lagun bat. Eta beti esan behar genion, ze hortan egitu zarete, esan beharrean, 7ak, 6:30 horrela. Eta etortzen zen, igual 7:30 eta bueno. eske hazen asmena, hori da, herri askotan ere egiten dute hau eta oso Claro, kuriosoa, aurkituko zaituztet. Esaten dute, baina egiten dute, jarriko dugu 6:30 emanaldia. Hori da. Jarriko dugu 6:30 ze jendea gertuko da 7 orduan. horrela, ja, Baina jende- oso osten alako naste bat, nik ez du bat ere maite olako gauza gertatzen direnez. Izan gaitezen Bai, zintzoak eta garbi bestela ez bihurtzen alako... Jendeak trukoak gero, truko asko, eta trikimailu Baina asko. aipatu diduan patroia, bakoitza dauka bere patroia, eta beti errepikatzen du patroia. ezta? Eta Baina orduan, gero- beti aurkitu behar du aurrean norbait patroi hori desmontatzen dion, alegia ez diona funtzionatzen, eta orduan aldatu beharko du zerbait. Nolabait. Eta beti deskonfiantzari. Eske nola esango diot, benetan kezkatzen orduan egingo dut truko bat, besteari esan beharrean Ez zuzenean. diozu esaten, eta orduan duna morrua kilatzen susmatzen duzu, gero esan da. Eta ardura norena da, berandu iritsi denarena, edo zurea ez diozulako adierazi, en fin. Eta azkenean horrelako hitzaki txarrak asmatu, zeria da puntualak ez, baino sortzaileak ere. Bai. Baina, bueno, ez ziren txarrak. Izozkailuarena, ez dut niz utzi. Izozkailuarena oso ona da. Ideia hona da, sarratzen baldin naiz emaztearekin, bai, nire buruarekin, eta gero kuriosoa hori. Hiltzarena, ba. Desizto mikroondasen edo mikroginean sartu gabe, hor itxoiten ez? Ea, noiz Bai. tosten. Enzimeraren ondoan, Bai. garratu dute ez, hoberena, oskailuan, ez? Mantxo. Aste guztia. Bueno, alegia, euskalduna aitzakiak ere beste batzuk dirateke ez, alegia, bertso saiorako gaiak prestatzen aritu naiz. Hori aitzaki on bat. Hori ona da, hori ona da. Hori onartuko luke. Bai. Edo justo ohartu gabe Sudurgorriren azken programa eman dute xaloan eta hori txepatu. Eta ikusi behar da. Hori da. Bai. Asteko irudiari dagokionez honako hau aukeratu dut. Trumpek G7ko adierazpen bateratua errefusatu du,
sinatu eta 2 ordura. Eta irudi honek primeran irudikatzen du Estatu Batuetako lideraren eta gainontzeko liderren arteko eztabaida. Ematen du gogoa hori azpikoa hotxak eta jartzeko. Bai, ezta? Eta Trump esaten. Peikotara. Honek ere egingo du abesti improvisatuak. Ontoiz improvisatua, gaia hartu eta 2 ordu behar ditu aldatzeko, gaia aldatzeko, ez? Baina improvisatzea gustatzen zaio. Improvisatzea asko gustatzen zaio honi, Momentuan, aldatzen du. Hala ere, ni nahiko nuke jakin nola taiden beire Trump. Ze ez dut uste Angelai beire dagonik, ez? Nik ikusten dut Nor dago hemen ezkerrean? Ez? Nor da, Angela Merkel, ez? Bai, ez dago berari begira. dut uste Ez dakit dan emakumea delako, ero ez delako. Hori ez dakit. Hortxe, igual, gaia. Ze emakume bat egotea hor, ikusten duzu bezala Angela Merkel hor dago, indar handiaz, ez? Bere begira, ez? Esan ez bezala zen. Baina bestea... Bi gauza, ez? Bat, beraz dago ituratua, jendeak gainetik beire begiratzen Hori da. eta emakume batek gutxiago, ez? Horregatik begiratzen du, zuk esaten duzu bezala, pixka bat ezkerrago, Bai, baina la ere lasai dago, zebera dauka mundua dauka bere Indarra, zabarretan, eta ze importa jo beste Bai, baina momentu hori ez dago isua, Ez begira dago, baina la ere hor dago esan ez bezala, zuek esan zezuen nahi duzuen, nahi daukat munduko armateria guztia, eta la. Zuekin nahi duana. Eta nola ez, orientalak hor erdian ez esan, bere meditazio. Guazen, izatera danok, haber, ze honen eskuan bagaude. Hiru hon, eta... Esan beharko dugu. Ez zaizu Merkel aterako. Zaizu Merkel aterako! Eta jarri beharko bagenio kanta bat, ez? Begitara begira, esaidazu ez duzula sinatuko. Ikusten, nola kantatu da gero? Azkenean, hori da. Landatutakoa. Hori zer da, improvisatu edo prestatu azkenean, Izan da nire instintoa, nire barne maixuak hori agindu dit. Atera, kanpora. Bueno, lagunok, nire gaurko atala bukatu da, eta agur esan beharrean nago. Ane, zu uzten zaitut platoan orden pixka bat jartzeko arduradun, bale? Bueno, ongi izan, eta hurrengora arte. Bueno, agur, Amaia, eta... Bai, lan zaila utzi dazu, lagun kontrola egitea. Gainera, lehen aipatu duzu, ez? Ja, beldurra izan behar zenuen, orai ez dakit. Amaia gabe. Bueno, dena den, Patxi lagunak esan zuen bezala, ordena, moldatuko da ordena. Badena da. Kausa, Badena dela. polita dela ere bai, ez? Kausa. Ona da kausa. Bueno, Amaiak hainbeste, ez, gai eman digu, eta hainbeste gauza gaitik hitz egin dugu, eta, bueno, orain, oazen pixka bat satiraren txokora, humorez eta pixka bat guzurrak eta pixka bat karikatura handiagoa egitera, ez? Eta hasteko oazen bi grafiti daukagu, lehenengoa hau Torontokoa, ikusten duzuen bezala. Ez dira torontokeriak, begira ze... Eta alegia zer da basati izatea, Bueno, bada, kuriosoa, Nafarroan herri batean egiten da basati queer festa, Eta, bueno, bada festa bat... Hartzena. Hartzak ere oseteak, baina, bueno, agian askotan basatia izatea badelako emoziorik sentikorrenak ateratzen ustea, Hori da igual... Bakizu zerk sortzen duen nire ustez basakeri handiena, benetan, heziketak. Hau da, gure sena, ulertzen dugunean gizak egin behar duela, egokitu eta bar, instintoa zapalduz, horrek sortzen du gero, noski, eztanda, eta hor sortzen da... Zure abizena bezala. Ni nahiko nuke rekuperatu gure basatasuna zentzurik politenean. Gure benetakotasuna. Horretarako jaioa gara. Noski? Eta hemen bigarrena daukagu, grafitia, Sao Paulokoa. Zenbat gauza erraten duen, Zenbat gauza, Eta ematen du, gainera... Bere buruaren kontra bezala, ematen du hori, trampa irentxita zeukatela Brasil eta futbola eta ze ongi, baloi batekin zoriontsu gara fabela batean, ez dugu gehiago behar. Horrekin dirua egingo duzu. Hori da, zure gaiz gutzien konponbidea.
Ba, bai. Gogorra. Bueno, Dena baina... zabaldu, bai. Ederra Oso gogorra, da, eh? irudia. Irudia Dago polita, hartzea, dago Eta oso zara, ondo bai. eginda, baina oso Hitz gogorra. guztiak soberan hor. Bai, Ba, bai. gora munduko kontzientziak. Ba, bai. Ba, bueno, orain guazen aber, bizka bat esaldi honek, bizka bat esaldi zoroak entzutera, aber. Mundua horrela balitz. Mundua horrela balitz. A ber, guazen, aber. Ea. Kospedal indarrez sartu da kongresuan trikornioarekin eta pistola eskuan duela. Ba, gezurra izango da, baina ez zait kostatzen irudikatzea, Azteko ni nahi nuke Euskal Herri bat non kospedal norden ez dakiena. Bera, ni orain bizi naiz Baiona eta Iruña artean, eta pasatzen zait askotan, adibidez, saiatzen naiz Demagunango fakultatean hemengo prentsako, hemengo, berez berriako prentsa erabiltzen, eta ezin izaten dut erabili, erreferentziak ez direlako komunak, eta oso larria da hori iruditzen zait, hemen kongresua esaten dugu, gure kongresua balitz bezala, ez da, ze justu Baiona bizi den batentzat kongresua beste bat da. Beraz hor, azteko niri bost kospedal hori norden ere ez dakit, ez dut jakin Zer nahi. pozik nago, ez dakit norden kospedala, aitortuko dut publikori, entzun dut, baina ez dakit norden. Badakit norden zoritxarrez, baina berdin Ba, bai, zoritxarrez izango da, hori da. Ba, gainera trikornio eta guzti. Eta hau ziur dakizuela zein dan, Rajoik zu eman dio Moncloari dokumentu egosgarriak xetzeaz nazkatuta. Gauza bera. Hau bai danok ezagutzen dugu, ezta? Ematen du pasio pelikula bat, ez? Izango zen, edo niretza, nire izango zara, edo ni horrena ez. Nik uste dut hor, Rajoy atera duela bere basakeria, ez? Behingoan, Nahiko zozua idurizen, eta... Kostatu zaio. Mantendu ditu forma bastante, bueno... Hau ziur ezagutzen duzula zein dan, Oskar. Quintorrak Cristiano Ronaldo konzeiler izendatu du 155 ekiditeko. Badakit, entzutez, baina... Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo betzapai, ezta? Bizke, lehenago Ronaldo bat zaharra bazen eta horrekin hasten. orain Orain gero dagoena, kristautasunera bilakatu da, ez? Etzen kristaua, Lengo Ronaldo. Eta, azkenengoko esaldia, Albert Riberak ziurtatu du dinosaurioak Espainiarrak ez zirelako desagertu zirela. Eta Espainiarrak zirenak denboran iraun zuten, adibidez, Fraga. 1, 2, 3, responde. baina hori etzen pingüinoa. Bai, itxura pixka bat, bai, ez? Hori bai robota itxura bai? Baina uretan ibiltzen zen, ez? Eta lehorrean. Sofia, Sofia. hori baino adierazkorragoa. Hori ziur, hori baino. Eta orain guazen, Cristiano Ronaldo? guazen aldizkari, satirikoekin, daukagu Mongoliako azal hau, zer ikusten duzu, hor, biba Kristo gehi, kinoa eta dana. Baina, bueno, Hippia eta... baino estandarrak, alegia zergatik aldatzen dute irudia, edo alegia aurrekoa, bueno, hemen estereotipokin eta nik badut nire borrokatxoa ere, ez? Askotan, tonto, broma, baino bultzada dena ematen duena azkenean bihurtzen da ere muga bat, ez? Askotan, edo estereotipoak orduan, edo ridikulizatu egiten dira, ez? Zenbait, orduan... Bai, ez da inozentea, ez? Hori ikusten diot, ez? Ematen du zerbait ireki nahi duela, baina itxi igual, zaplasteko bat ere igual bada, ez? Guazen bigarrena ikustera. Hemen daukagu, Errejon. Zaurituta, bulina egiten diola da. Ez dakit, ez? Hau ere, hori da, ez? Antzeko parecido, ez? Berdin, ez? Hortxe dago portadan, ez? Batek erraten zuen, batek, hau nintzek erraten dute, ez? Berdin du, ongi edo gaizki, baina zuri buruz hitz egin dezatela. Ba bai, hori jende askoak pentsatzen du, ez da? Nik ez duzula pentsatzen. Jende askoak esaten du hori. Baina hala da, ez? Txarto ero ondo, baina hitz egitea, nik ez dut uste. Saltzeko, ez? Bai, Saltzeko dutenek, ez? Polemika, eta bai, sortu, eta bai. Ba, bueno. Horretzeko dugu, ala bazan edo ez bazan, gu eta gure, ni eta nire bikotea,
Zure buruarekin. Nire barne irakaslea. Kontatuko duzu zer moduz, Zertan da, Urrengoan, Niri nahi kontatuko dugu, jazue, ez etorriko, baina... Bueno, nabarituko zait, hori bazkenean gure artean ez dago sekreturik, eta orduan baserre gaudenean nabaritzen da. Urrengorako utziko dugu, kontatzeko, eta, bueno, eskerrik asko, gurekin egotagatik. Plazara handi bat. Ondo egon zara, gustura, ja ordena bentsat epini du, dano gaude bare. Ere, askeago aterako gara gaur, ez? Nik uste du, bai. Asko eskartzen dut, Jarra asko. ezazue baita ere hori, askatasunaren printzipio hori. Eldutuko nez pixka filosofika, baina ez da tontakeria, Iruditzen zait, edozein keinu, edozein mugimendu ohikotan egin behar dugula behiratu. Zenbateraino egiten ari naizen hau, egiten dut nahi dudalako, edo nori erantzunez, edo zergatik pixka kuestionatu hori dena. Bai, horrekin geldituko gara. Eta, bueno, eskerrik asko, Fernando, eta, Oskar, urrengoan berriro egongo gara. Eta, bueno, batez ere zuei eskerrik asko gurekin egotagatik. Espero dugu ondo egon zaretela, ondo pasatu duzuela, eta hurrengora arte.